Eta, bueno, abuztuaren 31 hartako eguartean, frantsesak Enbiltran kalean defendatzen egin ziren. Handik tarte batera, aliatuek upeldegia eraitsi, desegin, eta kalean gora sartu ziren, frantsesei segika. Sei soldatu zauritu zituzten, eta horiek mugitu ezinikan harrapatu zituzten preso aliatuek. Militarra aliatuek horien atzetik segitu baino nunbait nahiago izan zuten Enbeltran kaletikan hasi eta kalez kale sakabanatu eta dindak eta txiak eta dena txikitu zuten. Gure txian, adibidez, hortxe bizi ginen, gure txian 15 soldadu sartu ziren batera eta ni pozkidaz, pozez, harrera egitera datera nintzaien, Frantzian urtarriaren askatzaile zirelakoan. Eta beraien gandik beste horren beste izpero nuen. Baina ordun bi fusil neri begira ikusten dituen. Militarrek diru bila bakarrik gatoz, emaguk, bestela hila iz, esan zuten, eta haietako batek zaude zintzurrean jasen zidan. Ba, etxian sartu ninduten, eta bertan altzariak zeudelako. Eta bisita hori, dana buskatu zuten, eta barruan zegoena dena eraman zuten. Bisita hori bugatutakoan, beste 11 soldatu osatu ziren etxean. Hauek, kuleta zoka, Argaiz jaunaren kutxa lehertu, puskatu, eta bertan zilerrezko pieza batzuk zeuden, eta dena eraman zuten. Arropak ere eraman zizkiguten, eta beraz, iaia larru gorrian utzi dituzten. Sargentu batek soldadoi esan ziren, gurea etxea beratza zela, fatxadan eskutua armarria zegoelako, gurea aberatza zela, eta beraz, zerbait izango genula. Eta nero nire dira, zerri honek badu eskutuan zerbait, nun daukan esat espaldin badu, jata akabat duzazu ere. Soldatu bat lepoti geldu, zidaten, eta diruan nun zegoen, galdezka. Eta nik dirurik etzagoela txian. Eta gaiten ba, tiro egin, eta balak egin duko. Baina, bueno, orduan, Frantziska neskamea, ba, ari heldu eta zeuzkan, 75 duroak kendu zizkioten, ostu zizkioten. Orduan, beste gela batean, Xabiera Munibe, Andrearen kutsa hundila, urratu eta barnekoa, urrezko bitxiak zeudela ikusita, tiro egin eta ala esan zioten. Ara, gauzazko dugu meditu nik ik hemen, ez da? Ba, oin, esaten ez bat digun nun dagoen baliozkoa, ez aiz bizirik atelako ebendik. Soldaduek fusilak lagata, baliozkoak harrapatzera joan ziren. Eta fusilak orte dela, nik hanka egin nuen, korrika rapizaka. Eta larrainaga txokolata egilearen gana joan nintzen. Han, haren etxea sartu, eta atzetik, nire atzetik etorritako soldaduak, ba, larrainagarekin zaku ziren, goratu ziren. Hari, 16 urrezko ontza, urrezko moneda, txampon, kendu, eta besterik ez zuenez, tiro egin da, atatu zuten, bota zuten, antxe bertan. Antxe gertu nintzen, larrainagaren etxian. Ilunabarrean etorri ziren neska batzuk, babes eskean. Eta gaur beranduan, hiru soldatu portugez, sartu, eta argita garbi esazuten, nestak bortxatzea bakarren gatozu. Ba, soldatuak, nik esan nien, ura, ezin ezko zala, eta berriz ere soldatuak baionetatera, eta eskuturra zaukitu ziren.
goizeko iruretan eskotilia kantoi alderik emakumen oiu lazgarriak entzun dituen baina sekulakoak. Geroago egun aurratzean kantoi hartan neska baste bat ikusi nuen barrika bati lotuta larrugorrian goitibera odoletan eta baioneta bat sartuta aldirik alde gara garrila izan zen. Gerora zabaldu zenez sarjentuako izan omen zuen horren erruduna etzela tropa agindua eman zuen abaizik. Nor, zuen generala, Kastainoz generala. Aliatuek 40 egun lehenago eman zioten hasiera erasuari. Hasua 20 milan San Lorenzo kalian. Sumatu zen lehen dabizi. 40 egun lehenago. Lehenago. Eta sua handikan hasi eta kontzejuak bialde zituen arotzak ura itzaltzera, bera izkora eta beritzea. Baina soldadu portugez eta ingelesek galeratzen zieten lanean aritzea. Arek sukartu egin behar zen, erraustu, kiskali egin behar zen. Eta bitartean, kanpotik ari ziren granadak eta bombak eta botatzen. Ez gutxitan, Donostia erraustu zenetik ez dut bertara itzuli nahi izan. Tamaina horretako katastroferik ikusi ez izatekoa.